Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu antzekotasunaren gaia. Orduan, zer dira edo noiz dira bi irudi antzekoak, adibidez karratu hau eta adibidez karratu hau? Bi irudi antzekoak dira forma bera baldin badute, irudian ikusten dugu forma bera dutela, bai? Hau da, angelu guztiak berdinak baldin badira, eta neurriak proportzionalak baldin badira. Zer esan nahi dugu neurriak proportzionalak direla? Beti egin behar dezutena da, zatiketa bat. Handienaren aldea, zati txikienaren aldea. Hau da, alde korrespondenten arteko zatiketa. Bai? Lau zati bi, bai? Baldin bada, hau, zati hau, bai? Betetzen da, beste aldeen arteko zatiketa lau zati bi, eta bestearen arena lau zati bi, bai? Zatiketa guzti horiek berdinak baldin badira, esan dezakegu bi irudi hauek antzekoak izango direla, bai? Eta egiten badezute zatiketa, lau zati bi da bi. Hori deitzen zaio antzekotasun arrazoia, edo proportzionaltasun arrazoia. Kaletrarekin adierazten da. Kasu honetan, lau zati bi da bi, horrek esan nahi du, bi horrek esan nahi du, karratu handia da bi aldiz handiagoa txikia baino. Bai? Bigarren adibide honetan, bi irudi hauek ja begibistan ikusten da ez direla antzekoak. Bai dutela angelu guztiak berdinak, baina kasu honetan neurriak ez dira proportzionalak. Hau da, egiten badezute, hau neurtzen badu lau, eta korrespondentean neurtzen du bi. Bai? Lau zati bi. Bestaldean gauza bera, hau, zati hau, handia, zati txikia, lau zati bi. Baina egiten badegu, bekoarekin, honek da lau, eta imaginatu hau dela, iru, bai? Lau, zati iru, ez luke berdina emango. Nola ez den betetzen, orduan, bi irudi hauek ez dira antzekoak. Bai? Eta kasu honetan, adibidez, karratu hau eta erronbo hau. Angelo guztiak ez dira berdinak. Baina ez da betetzen lehenengo baldintza. Orduan ez dira antzekoak. Naiz eta alde guztia proportzionalak izan. Bai? Gero ere daukagu Talesen teorema. Talesen teorema antzekotasunarekin lotuta dago. Baldin baditugu bi zuzen ebakitzaile eta ebakitzen baditugu bi hauek zuzen paralelo batzuekin, bai, sortzen diren zuzenkiak proportzionalak izango dira beraien artean. Bai, kasu honetan imaginatu hau dela 2 zentimetro, hau da 3, zatitxo hau da 5, hau da 7, eta imaginatu ez dakigula honen neurria eta honen neurria. Egin behar deguna da, lehen esan degun bezala, zatiketa bat. Egin behar dezute, bi zati isa, da berdin, y-koa zati iru, berdin, 7 zati 5. Bai? Hemendik askatzen badezute isa, gurutzatu biderkadura, 5 bider 10, zati 7, orduan ematen du 1,43 isa. Bai? Eta iren kasuan egiten badezute, i askatzen badezute, bi hauek hartuta, orduan, da gurutzatu 7 bider 3, eta gero zati 5. Emango luke 21 zati 5, 4,2 zentimetro. Bai? Egin dugu zuzenki hauen artean, baina ere, hartu zenezaketa adibidez, bi hauek batera eta bi hauek batera. Edo 3 hauek batera eta 3 hauek batera neurriak, batuta. Bai?
Ba hori da Talesen teorema. Eta antzekotasunarekin jarraituz, ikusiko dugu triangeluen antzekotasuna. Hau da, noiz dira bi triangelu antzekoak. Bueno, bi triangelu antzekoak dira baldin eta bi angelu bardin badituzte berdinak. Bai? Kasu honetan jarri ditugu bi triangelu eta ikusten denez angelu hau eta angelu hau berdinak dira. Angelu hau eta angelu hau berdinak dira. Beraz, hirugarrena izango da berdina. Beraz, betetzen bada hau, bi triangeluak izango dira antzekoak. Bai? Beste baldintza bat izan daiteke, hiru aldeak proportzionalak izatea. Hau da, ez dizkigute angeluak ematen, baina bai alden neurriak. Alden neurriak ematen badizkigute, egingo dugu. Beti, alde bat zati bestearen homologoa edo korrespondentea neurtuko ditugu eta zatituko ditugu. A' zati A. Bestean B' zati B. Eta bestean C' zati C. Berdintza hau ematen bada, orduan bi triangelu hauek antzekoak izango dira. Bai? Emango dizkigute neurri horiek eta alde baten bat ez digute emango. Orduan, beti jokatu behar da ez ezagunekin gero askatzeko hemen sortzen den proportzioa, bai? Gero ere, egon daiteke beste baldintza bat, adibidez. Angelu bat ematen digute bakarrik, eta alde korrespondenteak, eta angelu hori osatzen duten bi aldeak ematen badizkigute, orduan esan dezakegu, angelua baldin bada berdina, eta bi alde korrespondente hauen arteko zatiketa berdina baldin bada, hau da, A' zati A, baldin bada C' zati C, eta gainera angelu zorrotzori berdina baldin bada, orduan esan dezakegu bi triangelu hauek antzekoak izango direla. Bai? Honekin lotura, angelu zuzenen antzekotasuna. Hemen bakarrik betetzen da baldintza bat. Baldin badaukagu bi angelu zuzen eta angelu zorrotz bat berdina baldin bada, bai? Eta katetoak proportzionalak baldin badira, bai? Angelu bat baldin bada berdina eta edo bi katetoak proportzionalak baldin badira, B zati B' korrespondenteak eta A zati A', orduan esan dezakegu bi angelu zuzen horiek antzekoak izango direla. Beraz, angelu zuzen batean, angelu bat baldin bada berdina, zorrotza berdina, edo bi aldeak, bi katetoak, proportzionalak baldin badira, bi triangelu horiek izango dira antzekoak. Bai? Beti marraztu behar dugu handia eta txikia. Beti jarri handia alde batean eta txikia beste aldean konparatzeko ondo, bai? Orduan, gerta daiteke problemeren batean izatea triangelu bat beste batean sartuta, bai? Ikuste zute triangelu txiki hau handian sartuta. Bakarrik egin behar dezutena da triangelu handia alde batean jarri eta txikia beste aldean jarri. Eta gero ja aplikatu lehen esan dugun hau edo aurrekoa, bai? Beraz, esaten da bi triangelu hauek egongo direla Talesen posizioan, bai? Ikusten duzute bestean sartuta dagoela, Ikusten duzute Talesen forma, bi ebakitzaile hauek eta bi paraleloak, bai? Orduan, angelu komun bat dute, eta beraz, antzekoak izango dira, zeren eta bi aurkako hauek paraleloak baitira. Hau da, bi triangelu hauek
ikusten dezute forma berdina dute. Antzekoak izango dira. Eta, bueno, problemetan beti jarri barituzue neurriak eta gero proportzioekin lan egin. Askatzeko ez ezagunak edo. Bale? Ikusi dugu antzekotasuna neurriekin, baina baita ere gerta daiteke antzekotasuna agertzea azaleretan eta volumenetan. Hau da, imaginatu daukazutela horrelako bi laukizuzen, bai? Nola jakin dezakegu beraien azalerak antzekoak direla? Ba, egiten badezute handiaren azalera, zati txikiaren azalera, bai? 54, zati 6, hau da, 6 bider bederatzi da 54 eta 2 bider 3 da 6, ematen du bederatzi. Zer esan nahi du bederatzi hau? Hau da, azaleren arteko antzekotasun arrazoia. Ba, hauetako bederatzi sartuko direla handi honetan, bai? K berbida bederatzi, askatzen badezute K, ematen du 3. Zer esan nahi du K3 antzekotasun arrazoia? Ba, horrek esan nahi du neurriak direla 3 aldiz handiagoak handian txikian baino. Bai? Hartzen badituzue volumenak gauza bera. Ortoedro edo prisma honen volumena kalkulatzen badugu, txikian adibidez egiten badugu oinarria bider altuera, oinarria da karratu bat 4 bider 3, 12, eta profunditatea edo, bai, nola da, hori da, hemen honek deutzen du 5, 5 bider 4 bider 3, ematen du 60 zentimetro karratu, bai? Handian aldiz egiten badezute 6 bider 8 eta gero bider 10, ematen du 280 zentimetro, hemen gaizki dago da, zentimetro kubiko, hau da berriru eta berriru, volumenak direlako, bai? Egiten badezute handiaren volumena zati txikiaren volumena, ematen du 8. 8 horrek zer esan nahi du? Ba, hauetako 8 prisma sartzen direla prisma honetan, barruan, bai? Askatzen badezuteka, erro kubiko 8 da 2. Zer esan nahi du? Ba, neurriak antzekotasun arrazoia dela 2. Bai? Hau da, esan nahi du neurriak direla bikoitzak handian txikian baino. Bai? Baita ere aplikatu daiteke azaleretan eta volumenetan, bai? Eta gero, problemetan, segun ezagun nun dagoen ez ezaguna, aplikatu behar dezute formulan. Gero askatzeko ez ezagun hori. Gero ere daukagu antzekotasunaren aplikazioa. Gerta daiteke ematea triangelu angelu zuzen bat, eta bilatu behar ditugu hauetako neurriren bat, bai? Orduan, hemen altueratik, hemen da altuera, triangeloaren altuera, hemen beti egin behar da 80 gradu, eta ikusten dezuten nola triangelu angelu zuzen hau, bi triangeluetan banatzen dela, bai? Orduan, zer esaten du teorema hauek, esaten dute, katetoaren teoremak esaten du. Kateto berbi, hau berbi dela, hipotenusaren luzera, bider, kateto hau honen proiektzioa, bai? Hau da, C berbi da, M bidera. Eta bestaldean gauza bera, B berbi dela, N bidera. Altueraren teorema oso erreza da H berbi, M bideren, bai? Bueno, hori da aplikazio bat, gutxi erabiltzen da, baina, bueno, hor dago. Eta bukatzeko antzekotasunarekin, ikusiko ditugu orain, ikusiko dugu momentu batean eskalak, bai? Bueno,
Gerta daiteke ere, zuek ezagutzen dituzue mapak, planoak eta bar, bai? Orduan, zer da eskala bat? Bueno, eskala beti planoetan ematen dute horrela, bat, bi puntu, eta gero egoten da hemen zenbaki bat, bai? Hori ditzen zaio eskala, kaizkiarekin deitzen dena. Berez, adibidez, bat, bi puntu 200 esan nahi du planoko zentimetro bat izango direla 200 zentimetro errealitatean. Orduan, antzekotasun arrazoia da 200, bai? Bakarrik egin behar dezutena da zatiketa bat. Hau da, errealitatea eta planoaren arteko zatiketa. Hau da, errealitatean 200 zentimetro direnak, planoan da, edo maketan, zentimetro bat. Bai? Beraz, ematen badigute adibidez planoko bi puntua eta B, neurtzen dutela adibidez erreglarekin 2 zentimetro, galdera da, zenbat balio du, zenbat distantzia dago atik bera, jarri barko dugu isa goian, realitatean. Orduan hemen askatuko zenukete isa, 2 bider 200 eta gero zati bat, 200 zentimetro, bai? Segun eskatzen digun, eskatzen badigute planoko neurria, claro, emango digute realitateko neurri hori, orduan isa joango litzateke bera adibidez, eta gero isa hori askatu. Orduan horrekin jokatzen da beti, bai? Bueno, hau da, antzekotasunari buruz jakin behar dezutena.